bizi zareten espiritu ederrak. Zein hostia da, bera edo bestia? Ze beste. Jode, espiritu gorena. Nik berdintxo ikusten dute, jasan. Etxigarriak zerate, espiritu gorena. Eta zuek ere esan agurtu. Agur, espiritu gorena. Esan didate, itaun garrantzitsu bat egin didazuela. Ez alda gala? Naroa, programako aurkezle gisa zuri dagokizu espiritu gorrenarekin hitz egitea. Bai, claro, beste marroi bat niretzat, ezta? Ea, espiritu jaun goren Andre Txitagurgarria. Pasatu egin zera, Ziur naiz ez duela atsegin hainbeste pompa. Ja, igual ez, ezta? Espiritu goren, yepa, magisima, whatsapp! Dein nazakezue, irge. Instagram. Espiritu goren. Eta iso, ia zer duen esateko? Zuen zalantza honi erantzun baino lehen, hausnarketa bat egin behar duzue. Sakrifizio bat esan du? Dontzela sakrifikatu behar badu hemen jai du, Eta zuk, zeute dakizu. Miren, badakizu dontzella Virginia dela, ez da? A ber, berez, virginitatea ez da existitzen. Patriarkatuaren beste asmakizun bat da, emakumeok zapaltzeko. Horretan arrazoi duzu, baina, alere, miren. Iso, hausnarketa esan dut. Eta ez naiz asko luzatuko, izan ere gauzek bere baitan asko diote batzutan. Entzun, ikusi. Ez omen dute beldurrik, ez. Pekatari gizara joak, gu geu, zenbat garen, pekatariak nortzuk diren, geroz eta zalantza gehiago dauzkat, Y tengo que deciros que gracias a que venimos hemos podido rescatar a más de 1000 bebés. Nadie nos va a impedir rezar. Entzun duzue? Bizia salbatu dietela 1000 haur txiki baina gehiagori. Hau, delitua, hauxe bera da, Así que gracias, Irene. Somos más y seremos más todavía la próxima vez. Ni tú ni nadie nos impedirá rezar. ¡Viva España! ¡Viva la vida! ¡Viva! ¡Viva España católica! ¡Viva! Epa! Viva España Katolika! Eta viva Cristo Rei! Galdetu dituen amonei, bizirik baldin baituzue oraindik edo bestela googleatu eta jarri rekete hitza, ea zer ateratzen zaizuen. Esaldiak nahiko antzerakoak, kasualitatea izango ote da. Puerta del cielo. Estrella de la mañana. Salud de los enfermos. Hor jartzen zuen, doako zerbitzua, ekografia egiteko. Kalean gelditu behar da, ustez aurdun dagoen emakumea ekografia egiteko eta esateko ez dezala eten bere biziagatik eta etorkizunean egon ziteken beste batengatik kalean jarretako furgoneta batean. Nik honi baiketa deitzen diot besteak beste, hau nik, Galdetu diezaukegu epaile bati, interpretazioak oso interesgarriak izango lirateke, ziur. Refugio de los pecadores. Una denominación. Virgen digna de alabanza. Virgen poderosa. Eta alaxe diote, errezatzea, errezua ez dela delitua, aizue, fedean noiztik da delitu ba. Gauza da, baten aurka jazartzea eta are gehiago
berari dagokion eskubide bat oztopatzen jartzea. Imaginatzen duzu, Anoetako estadioan jende hau bera, esanez, beltzak ezin dutela Anoetan sartu? Imaginatzen duzu? Santa María, Santa Madre de Dios. Eta bideo honetan, sare sozialetako ikerketa honen hasiera besterik ez da hau, izan ere oso toki interesgarrietara ari gara iristen. Ez dutela beldurrik eta horretan segituko dutela espetxera eramaten badituzte ere. Hau ez da ez edonolako apostua, Gauza da honen atzen zein ote dagoen, goazen ikertzen hastera. Eta egoera honetan, gure ikerketaren lehen urratsa, lehen geltokia Txiolandian, Twitterren egin dugu, eta bide horretan lankide eskatuko dietea zer gehiago daukagun erakusteko. Hortxe ikusten duzue, abortorioak dira askabidekoak eta hortxe argi eta garbi, Biba Kristo Rei. Lehen aipatu dizuet oso eslogan ezaguna dela besteak beste Espainian, Penintsulan, Espainiako estatuan, milaka eta milaka lagunen heriotza ekarri zuen lelo bat delako. Askorentzat lehen aldiko kontuak dira, baina eske asko ez ditugu berreskuratu. Oraindik ere asko dira lurpean segitzen dutenak, baina hauek oso kezkatuta daude, astean behin haurdunaldia bere lege, baimen, arau eta baldintza guztiak beteta haurdunaldia etetera joazen, emakumeak aldiz bai. Hori bada kezka iturri eta estatu arazoa. Zergatik ote da estatu arazoa? Eta bide horretan aipatu nahi dizueguna da Txiolandian badagoela zer kontatu gehiago. Eta Txiolandian gauden honetan erakutsi nahi dizuegu aditu kuadrilla bat badagoela. Eta aditu hauek hemen ikusten duzue bat, hau honezkero Donostian egin ezen prozesioko irudietako bat da, eta hemen ageri da gizon bakar bat, hau ere, Biba Kristo Rei izenpetuta ondo idatzita daraman, esango duzue, baina zein da gizarajo hori? Gizarajo hori norden ez da garrantzitsuena, baizik eta nork idazten duen txio hau. Eta txio hau zein idazten ari den ikertzen hasi garenean, jabetu gara, badaudela erakundein bat abokatu katolikoak, bestelako erakunde katolikoak, eta hauek analistak dira. Analista eta enpresariak, gauza bitxia, interesgarria, enpresariak, analistak, politikariak eta txiolariak. Hauek izan direlako besteak beste, zer esaten zuen enpresari honek, kukerella abizena daraman enpresari honek. Persona bakar bat zegoela, Donostiako Artzai honean, Gipuzkoako apaiz baten erruz. Apaiz koldar baten erruz etzela bertaratu Gipuzkoako komunitate katolikoko ordezkaririk. Eta ari honetatik tiraka segitzea erabaki dugu, eta gaurko ikerketaren zatia izango da kukerella hau zein letxez den. Kukerella honen ikerketan segita, ara nora iritsi gaden, benetan hau interesgarria dela eta espero dugu gaur txapak gehiagirik ez ematea kukerella jaunarekin. Nueva conexión aquí en Periodista Digital. Es un placer poder hablar sobre lo que ha pasado en el Capitolio con la persona que nos ha mantenido informado durante todos estos meses en su cuenta de Twitter. Hablo del empresario Marcial Cuquerella, la persona de referencia para nosotros a la que hemos tenido que recurrir, visto que los medios, tanto escritos como las televisiones, estaban vendidas a un único postor. Eta esango duzu, atorrari burua juntzaio, zeria, Kapitolioa zizketan. Ez, hau benetan interesgarria da, Ameriketako Estatu Batuetan abortu eskubidearen gainbehera halako mugimenduekin batera datorrelako. Argi, hau edenak rekonkistara datu zela, ez pentsa amakerena olona kasualitatez aurkeztu dutenik Al-Andalusen. Argi, hau mundu mailako kontu bat delako. Eta esango duzu, Marcial Cuquerella honek zer dauka esateko Kapitolioari buruz. Zein da gizon hau? Aizue, Periodista Digital bezalako edabide neutro
eta praktiko, osasuntsuetan ageri den heinean, entzun, Kapitolioko inbasioari buruz egiten duen irakurketa benetan oso argigarria delako. Hemos comprado y además hemos caído mucho en ese error. El relato de que la persona encarna los valores y que la persona al final, al encarnar los valores dependen de la persona. No sé si me explico. Si tú dices, Trump encarna unos valores concretos que son el antiglobalismo, el antifeminismo, el mundo pro vida, el mundo de la libertad de comercio, el anti-agenda globalista, el anti-2030, el anti-agenda 2030, cuando cae Trump, cae todo eso. Bueno, ez naiz gaiztu izango egia da, boxekoa da. Sartu Twitter kontuan eta ikusiko duzue Askabideko aipamena egiten zuen Gizarajo horren argazkia jarrita eta Gipuzkoako apaiz koldarren aipamenaren azpikoan Makarena Olonaren promozio kanpainatxo bat zeukan. Baina tortura txiki honekin bukatzeko kukerella pixka bat gehiago merezi du, honek merezi du. El equidistantismo, el liberalismo melífluo que impera determinados discursos políticos, ahora mismo lo que están es asustados porque dicen, Trump ha caído, han caído mis valores. No, tío, no, al revés, todo lo contrario. Trump ha caído, que efectivamente ha caído, luego ya veremos si resurge, pero ha caído, pero los valores siguen ahí. Y lo que tú tienes que hacer y la obligación que tú tienes ahora mismo es defender los valores que hasta ahora encarnaba esta persona porque has dejado engañarte, has identificado, has seguido el discurso político de la izquierda de decir que esta persona encarnaba esos valores. San Francisco de Borja existentzia. Baina orduan esango duzu, bueno, baina orduan zer? Ez bata ez beste, Espainian kopla antzekoa ez zaizu ezaguna egiten? Gu ez gara ez alderdi sozialista, ez alderdi popularra, gu zeintzuk gera? No, bueno, fenomenal. Trump, nunca pongas tus esperanzas en una persona que se te pueda morir, como decía San Francisco de Borja, ¿no? No pongas tus esperanzas y tus valores y tus convicciones políticas en una persona, porque eso es el redentismo, porque al final de ahí surgen las dictaduras y de ahí surge el enaltecimiento de determinadas personalidades en vez de determinados valores, ¿no? Dalako 2022 urtean oraindikan hau eztabaidagai izatea, badakigu zeintzu diran, badakigu zertara datozen, ez dute lortuko emakumea gure gorputzaren jabe gera, emakumeak gero eta aldunago gera, eta ez gaituzte lortuko zapaltzea. Eguneroko jazarpena da, egunero daude hemen, baina orain ozen esan diegu, nahikoa da, aski da. Eskerrik asko denoi, garaipena zuena da, eta gora borroka feminista. Eta pentsatuko duzue, hau bai albistean, naroa serio hizketan, nik ere gauza bera pentsatu nuen. Baina izuek gauza badago puntu batean ez dakizula ondondik heldu, baina bestetik kezkatzekoa bada. Eta honekin gaurkoz bukatuko dut. Mezu garrantzitsua honek jarraipena izango duera. Ze uste duzu, kukereilarekin hasita bukatu, gehiago badaude. Baina El Toro Televisionit datorren astean helduko diogu. Gaur, azken mezu bat. Aborto eskubidea ez da aitortutako eskubide bat, salbuespen bat da. Eta salbuespen horren baitan, segun zein dagoen gobernuan, segun zein dagoen gorenean, segun zein dagoen nun han, konstituzioak aitortzen ez digun bitartean, ez gaude behar bezala babestuta. Eta babestuta edo oinarri juridiko nekori gabe bizi garen garaiotan, zerbitzu publikoak ez dira izango osasun etxe publikoetan, bestelako osasun etxeetan izango dira, eta zein erreza den halako osasun etxe edo klinikak erasotzea kasu honetan. Ez ahaztu baina, zerbitzu publiko bati buruz ari garela. Ez ahaztu, hau oso garrantzitsua izango delako emakumeok haurdunaldia eteteko eskubidea bermatu dezagun. Batez ere publikoki,
izan ere kalte handiena gutxien dutenek izaten dutelako, ze uste duzuen? Aberatsek ez dutela abortatzen da? Hau asperdura, ez? Bai, zai egon behar izatea, aspergarria bai. Venga, zeu zerrengo dugu saioa hasi bitartean? Bai, zer iruditzen zaizue Kierkegaarden existentzialismoaz aritzen bagara ez da bedatzen dago? Kirkezer? Bueno, bai, egian ez da momentu ez da. Ez da momentua, eki. Ez dakit, agian oporretako bidai ez edutzengo da geno? Ja, klaro, ni aurten ez noa inora, Nire ez, udara osoa lan eta lan. Hain zuen, lesakara joateak bideia bezala kontatzen du? Bueno, venga, bale, ulertu dut batzuk bai, bestek ez da idea proposena oporretaz hitz egitea. Bale, badakit. TikTokeko erronka bat egiten badugu? Tik zer? TikTok, gazten artean oso modan dagoen aplikazioa da. Gazte euskaldunen artean ere bai? Jakina. Ez dakite, biluztea balin bada erronka, nik, paso. Ez joder? Osea, proposatzen duten erronka da, entzuten dugu musika dantzagarriena. Eta guk egin behar dugu alegina ez dantzan hasteko, aguantatzen behar dugu dantzatzeko daukagun gogoa. Bai, divertigarria ematen du, ez? Eta ze musika klase da? 80. hamarkadako musikarik dantzagarriena. Aize, nire erronka proposa irutzen zait, baina beste erronka bat gehitu ingo dut. Eta euskal musikarekin egiten badago, agian divertigarria izan daiteke. Bai, bueno, zaila, baina... Oso zaila, baina... Bai. Bazen egitera. Laute jatu gainean, ilargia erdian, eta zu gorutz behira. Biotzaren talpa den notzez, zure grazia dut kantatzen. Sortu ginen enborbenetik, sortuko dira besteak, burruka hortan idaungo dute. Zer larretan gure peleko hartzaina. Bale, uste dut aukero berena saio hastekoa, saio haste dela. Esnatzeko! Bai, guazen! No time to waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. Tira, iritsi da Ines Osinagari egindako elkarrizketaren bigarren atala, eta gogoratuko dezuenez, eta ez badezue gogoratzen, sartu nahi eran eta konprobatu, Inesek bere proiektua kontatu dizkigun, Mauriziak ez dago inorril, Joseba Zerrenaldiarekin batera elkarlanean egiten arian proiektua, eta ustet Ines ja badokagula Kubara zijoala, eta gaurkoan, basiko gea bestelako proiektuekin, behintzat ametsen armairuan dazkan proiektu hoiekin. Goazen ikustea. Who's mixing, switching places, 7 minutes in my basement. Sticky hands waving, scabby knees up on the pavement. Engines revving on location, did the lap, he thinks we race. Bai, dauzkat gehiago, claro, porque, es que hau horrela da, gainera, hau eskuartean daukat, eta hau orain ari naiz egikaritzen gauza da, juntatu naizela eta urteak pasazeizkirala, eta konturatu naiz, badauzkadala, ideia pila bat kajoietan, libretetan, ordenagailuko karpetetan, artxibotan, eta beti da karpeta noizbaiten egingo nituzkeen lanak, ez? Eta konturatu naiz, bizitzan noizbaiten egingo zenituzken gauza horiek, zure esku dagoela. Saiatzea eta heltzea, hau heltzetz. Gipuzkoan zure esku dago, beti ez dago gure esku, ezin dugu beti egina. Baina bai, nire buruari eman dio dela baimena, probatzeko eta saiatzeko, eta nire buruari eman dio baimena eta aukera buruan dauzkadan egingo nituzken gauza horiek sortzeko. Eta zoragarria da bilizaten, gainera, ninator bajaluste batetik, hirugarren erdiondoan, azkeneko erdiondoan gaixotu nintzen, sekulako erdiondoko depresio bat eukin nuen, eta guzti honekin, rehabilitatzen nabilen hontan, eta hobeto sentitzen naizen hontan, berriz ilusioa piztea, bizitzeko, lan egiteko, eta proiektuak
etorkizuneko proiektuei heltzeko, barira izaten oso polita, eta merezi dut. Buruan dauzkat ideia zoropia bat. 8 minutuko podcastetan nire lagunei bialutako audioak testigu, baina bai, ingo nuke amets egiten dut nintzen baitarekin batera podcast bat egitearekin, horrekin amets egiten dut, da nire fantasia. Hori bota zuen, aurrekoan. Badaki, bai. ikusi nuen. Bai, osea, hori da nire fantasietaiko bat. Gustatuko litzaidake baita ere daukat buruan horrelako, ez dut esan antzerki bat, baina beste era batera taularatzeko gure. Iruditzen zait historia asko daudela kontatzeko, eta kontatzeke. Eta iruditzen jat, badela garaia, bestelako agotxo batzutatik kontatutako historiak kontatzeko, eta bueno, horrekin konektatuta nau eta badauko zera baiteko, ez dakit, ez dut esango misioa, baina bai daukat desira hori eta gauza kontatzearen atzean dagoen lana egiteko indarra. Ze badirudi hemen sortzea dela horrelako esaten dutzut, ez? Musak alineatzen dira izarrak eta musek ekartzen dizkidate kantua gura, ba ez, ni hiru hile esnatzen goizeko 6etan, ze goizeko 6etatik txikiak esnatzen direnen arte, badauzkat 2 ordu isiltasunean lan egiteko. Bestela ezin dut lanik egin. Eta nire helburua dabil izaten bidean gozatzea. Konturatu naiz, hainbeste aldiz sortu dudala produktu bat egiteko, hainbeste aldiz sortu dudala merkatuak estutzen ninduen erritmoekin, baldintzekin eta korseestuekin, asko sufritu dudala. Asko gozatu dut, baina asko sufritu dut. Eta orain nire helburua da bidean gozatzea. Egingo dut kamiseta bat. Eta soldata da hemen exigitzea zilegiren gutxieneko hori. Instagrama ireki nuen urrian, edo 2021eko bukaeran. Egon naiz urte asko, esaten duela paso egiten du sare sozialetatik, paso egiten du, baina estalkeatzen zintuztedan guztiok. Ez nuen paso egiten, eta helduzen momentu bat, egin niola nire buruari galdera bat, eta zan nun autozentsuratzen naiz, nundik, zergaitik eta zer ematen dit bildurra, plaza hontan nire ahotsa jartzeak, ez? Eta helduzen momentu bat, erabaki nuela, merezi nuela nik ere nire ahotsa hemen utzi, eta nire diskursoa plazaratzeko leku bat euki, jendearekin komunikatzeko leku bat euki, eta aitortuko dut, hasieran sekulako ansiedadea ematen zoztan. Osea, nik esaten dut zan, nire lagun handia da, asko maite dut zuri Hidalgo, eta esaten dut zan, zuri zuk zelan eitzen duzu hau. Osea, zelan eitzen duzu, zu daukozu doble rubia bat, daukozu laurgela batean, denbora osan bakarrik behatzen, porque es que no me da la vida. Osea, zelan eitzen duzu hau, ez? Ze lana da, sekulako lana da, bueno, eta badaude kudeatu beharreko gauzak. Beste plaza publiko bat da, eta nik konturatu nintzen nire autozentsura nundik zetorren, orduan, konturatu nintzenean hortaz, esan nuen, venga, heldu da momentua, zabaldu Instagrama. Hasieran ansiedade handiarekin, baina hori ere joan da, bueno, bere lekuan jartzen, batzutan etxekoek esaten didate, ja, beste batzutan astu egiten zait, beste batzuetan, baina ari da izaten oso guai, bueno, lehengo, nik kontaktuan jartzeko miresten duten eta maite duten jende askorekin. Eta iruditzen jat benetan, badaudela babestu beharreko diskursoak, eta babestu beharreko gorputzak, eta babestu beharreko hitzak, eta irudiak eta hori da. Tira, Instagramerra dugu gure Inez, eta azkenaldian, 11 gai plazaratu ditu bertan, baina horien artean amatasuna. Oso gertutik bizi duelako, eta gaina oso modu kritikoan berak dioen bezala, beharrezkoa da amatasunaren bueltan sortua dagoen iruditeria eraldatzea. Goazen ikustea. I'm the sauce and spaghetti, put it on you kinda heavy. Listen to me, get a semi-country. Iruditzen jat, badela garaia baita ere desromantizatzeko gauza asko eta salatzeko beste batzuk. Desromantizatu behar dugu amatasuna behingoa gaitik, ja? Osea, ja. Nik nire inguruan ama izan berri diren emakumeratik gehien entzuten duten esaldia da nik ez nuen hau espero. Eta hori da sekulako zaplastekoa bizitzan. Eta orduan, nik ez nuen hau espero. Zer hostia espero genuen baguk? Ez? Nik naukan sensazioa amatu nintzenean, berriz, bizitzak beste plastiko bat ematen zidala, osea, behin ja uste nuela maitasun erromantikoa deseraiki nuela, eta ja hortik askatu nintzela, eta ez dakiz zer, tururu mandru, askatu nintzela eta gauzak, baina amatasunarekin gertatzen zitzadala antzerako zerbait. Osea, zan rollo, emakume trajeak estutzen baldin ninduen,
emakume ama trajeak estutzen ninduela are gehiago. Eta inoiz ez nuela, osea, ez, eta ama perfecto, baina nik ez dut ama perfecto izan da, baina ez da ama perfecto, berdin da, ze ama klasetzaren, ama nahikoa zara, eta inoiz ez zara izango kanonak esaten duen bezain besteko ama ona, eta hor dago estutze hori, eta izugarrizko niri amatu nintzenean, eskerrak feminismoari, ematzizkidala herramienta kudeatzeko momentu hortan sentitzen dituen gauza guztiak. Eta bai, eta iruditzen jat, desromantizatu behar dela amatasuna, eta amatasunaren inguruan daude tabu pila bat. Zeba dirudi amatasuna dela haurdunaldi zoragarri bat, la adulte espera, erditze bat, pinpan, hemen ez da zer gertatu, odoli gabeko erditze aseptiko bat, eta horren ostean, ume jaio berri, osasuntxu, polit, eder, eta lo asko egiten duena, eta horre gauza, horren atzean gauza pila bat da. Bueno, eta gero, tabu pila bat, ez? Sexualitatea haurdunaldian, erdi ondoan, bueno, es que da como rollo genitalidadea superzentroan, baina erabat deserotizatuta, baina ordan, da sekulako kortozirkuito mental bat, eta bueno, eta amazaren bitartean, eta produzitzen duzun bitartean, bueno, baina haurdunaldi horren ostean ez dagoenean gizaki txiki baten produkzioa, alegia harritzen duzunean eriotza, zer gertatzen da. Osa, beste tabu bat, eriotza gestazionala, abortuak, horren, da, melonakoz beteta amazasuna. Horren alde egiten dut burruka. Ez burruka bat da, Ama eta edozer gauza izatea oso zaila da. Ama eta edozer gauza. Musikaria izatea oso zaila da. Osa, musikari izatea ja da zerbait oso prekarizatua. Orduan, ezin da izan lana, orduan bihurtzen da hobi bat bezala, eta badirudi ama eta hobia oksimorona dela. Orain, aita eta behobia batera doaz, baina ama eta hobia oksimorona da. Orduan, hemen beda otro melonako, osea, benetan. Orduan, musikari izatea Euskal Herrian horrek suposatzen da iaia privilegio bat bezala, ez? Zara musikari alduzun momentu horietan, ez? Eta amazarenean, pues, ez daukazu denborarik, ez daukazu... Orduan, horren aurkain behar dozu burruka bebaiz, musikari izatea, bada nire naia desira eta lana zentroan jartzea beste zaintza batzuke alboratuta, edo horrekin kompatibilizatzen. Nik lehen esaten nuen ama artista izan nahi dut, eta orain esaten ama artista izan nahi dut. Eta nik benetan sinistetan dut, posible dela, eta gehiago izango dizut. Nire belaunaldiko musikari gizonek, eltzen danean, joan, niz kontatzen, eta 25 urteko karrera profesionala daukat. Orain heldu beharko zen konsagratua izateko momentu hori, ez da? Nire belaunaldiko musikari gizonek, 25 urteko karrera baten ostean, orain hasi dira beraiek egiten duten proposamenak serioatzen, zein nila ez naiz neska gazte bat. Ez dut neska gazte bat izan naiz, senyora bat naiz. Eta musikaria naiz. Orduan, ja orain hitz egingo dugu serio? Eske orain etxan gelditu behar naiz. Eta eske nik orain ez dut etxan gelditu nahi, porque eske orain dago dena super interesante, hau nintzak esaten zuen, eta orain ez du nahi etxera joan, orain hasi da festa. Eta horretaz gain, erreferenten kontua, ez da? Iruditzen zait oso importantea baita ere, musikari izateko modu anitzak daude, asko eta denak behar ditugu, eta emakume eta ama izateko modu anitzak daude eta denak behar ditugu, eta iruditzen jat, merezi dugu laguk, eta merezi dutela ostean datozen guztiek, eukitzea bestelako referente batzuk. Claro, eske ja nire adinean musikari emakume bat eskatzen zaizkion edo estereotipo guzti hori, pues ja agian ez ditut betetzen, agian ja ez nahi zain jotzana, nahi zain ederra eta iraina, ez nahi zain martxosa eta hain, ez ezagizu, ez dut hain beste erotizatzen, bezala, ja, baina esko musikaria naiz, eta badaukat eskubidea, ez? Kontatuko dizut, 10 urte barru, ia be posible den. Sekulako gaitzarra amatasunana, Bueno, bai. Melonakoa, melonakoa, Inesek esaten duen bezala. Eta, pixkate, Ines agurtzen joateko, pasako gea galderak amikazetara, baino, gainera, Inesek pasartetxo bat ere kontatuko digu, ez dakik goratuko dezuen, beste telebistakate baten agertzen zen gazteentzako programa bat oso famatua izan zena, dela 21 urte. Inese parte hartu zuen. Betizu. Bueno, kanta baten zorkuntzan ibilizan eta kontatzen dugu. Bai. No time to waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch. Zertan zara superona, Ines? Abila naiz daukat erratza horrela
horrelako abilezia bat, ez dakit intuizioa da no zer, baina gauzak, sentitzeko ikusten eta entzuten ez diren gauzak. Zein izan da, azken urtean gehien entzun duzun kanta? Olat Salvadorren diskoa, orokorrean. Orokorrean, edo zen? Bai, orokorrean. Bai, ez kanta bat, orokorrean. Orokorrean diskortara jota play, bai. Zer esango zenioke 5 urteko Inesi eta zer etorkizunekoari? Inesumeari esango nioke oso ondo egiten zabiz. Eta den aldatzen da. Eta etorkizunekoari ere bai, den aldatzen da. Por cierto, aurrekoan, kuskusio bat. Egon nintzen, Arrasateko gaztetxean, esan ziaten, zu bazenekien Inez egon zala korista bezala gora betizu kantan. Hori egia da? Egia da. Gehiago esango dizut. Zika ez naben gora, hey, gori, Bueno, hori, Aiora Renteriak abesten dau, eta gu ginen korista. Gehiago esango dutzu. Sorkin ere bai. Eta gero, betizu taldeak egin zituen disko batzuk, eta gu ginen diskoetako, nik kantatzen dituen jingelak, abestiak. Betizu, nahi duzuna egizu, betizu, nahi duzuna egizu, betizu, nire arabarru. Eta nik hori izan zen niretzat, nire lehengo musikari bezala, musikari kontratatu profesionalak. Eta gero inen dituen disko batzuk, ze gero horregon zen betizu taldea, eta betizu taldea aurren diskoa grabatzeko, beraiei grabatzen genizkien guk giak. Maketa kantatzen denituen, eta gero, bai. Egon zen guai, bai. Ni nintzen betizun klubekoa, ni superbatekoa nintzen, klaro, baina, bueno. Nire bai. Bai. Waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. Aurreko kamikaze izan zen, Eneko Gil dantzaria. Berak utzi zuen galdera da, dantza ikuskizunak ikustera zoaz, baiezkoa bada, zergatik bai, eta ezezkoa bada, zergatik ez. Ez naiz joaten. Eta zergaitik, ez dakit erantzuten. Lehengo torte zaidan erantzuna da, nire herriko antzokien ez delako programatzen dantza. Baina, berdin da, kontua da, ez zait iruditzen dantza denik disiplina eskuragarrien daukaguna. Alegia, ez da eskaintza mainstreamen kulturalean ematen den zerbait. Eta hemendik, hortik deia, agian programatu beharko litzateke gehiago dantza. Dakit zergaitik gustatzen zait, eta gorputzak izketan dabiltzanean gustatzen zait, baina ez naiz joaten. Datuko dut. Horain nire txanda. Bai, urrengoari galderatxo bat, guztia. Zer violentatzen zaituzu eta nor zapaltzen duzuzuk? Ainaiz, pentsatzen nor dan urrengoa, pribatutik esango dizut. Bai. Inez, zea maravillosa erra handia eta Super eskerrik asko. Arri bitxi bat, opari bat. Eskerrik asko, oso gustara egon nahi. Gogotxu nentorren, Posten naiz. eta pozik nijoa. Eskerrik Posten asko, naiz. zuke bai, bale? Sorte pila bat, eta gozatu kubaz, eta gozatu bizitzaz, eta familiaz, eta matasunez, eta musikaz, eta zure gorputzaz, eta zure indarraz. Musu bat. Eskerrik asko. Bai. Aio. Gerarte. Agur. Balduzu ez izenik? Ez, nire girara ez. Osi egiten didate, miren damurizak deitzen dit osi gaga. Oso ona da. Inez Gose, hori da, nire izena, klaro. Inez Gose, klaro. Dauko asko improvisaziotik, hitz egiten dugu violentziai buruz, hitz egiten dugu gure etxeak nolako izan behar du marika eta boiera, eta izan behar du transena, eta izan behar du, hitz egiten ditugu gauza askori buruz. Estena basko matxirulan bezaukatzen lekurik, eta orden esan dugu, egingo dugu gure plaza. Ni merenera bezaroa pasatu nuen entzuten. Rip, La Polla eta Manolo Cabezabolo. Eta nire izitzaidan gustatzen ez bat, ez bestea. Klaro, baina... Mondra. Esan neukan edoria edo tapia teleturia. Eta, de repente, gogoratzen naiz. No time to waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. Egia da, begira! Enbata dator. Egia da, begira! Baina zuek ere altxa! Enbata dator.
Claro, pues da igual, ya, el caos. Todo. Bai. Egia da, begira! Abai! Kaixo! Enbata naiz! Zartu daiteke kantatzen? Enbata dator! Ai ama! Kaixo, ni enbata naiz! Bat, bi, hiru, ta, enbata dator! Boze, zazpi, enbata dator! Letra jakingo da, no? Aipatu genuen aurreko batean, Monzon Ganuza, Telesforo Monzon eta Maria Josefa Ganuzaren izenean ematen, Bergarako udalak ematen duen saria aurten Jose Luis Elkoro eta bere emazte, Mari Carmen Aiasturi emango ziotela. Jose Luis Elkoro oso ezaguna da Euskal Herrian. Jende gehienak ezagutzen dugu, eta Mari Carmen emakume askori gertatu zaion bezala atzean, itzalean gelditu izan da. Beraz, bazan ordua argitara ekartzeko eta hemen daukagu, ezagutu dezagun pixka bat. Jose Luis Elkoro Unamunok eta Mari Carmen Aiastui Agirrek Euskal Herriaren alde bizitza betea eman dute. Euskaramin eta lehentasun gure iraganarentzat etorkizun bat eraikitzeko lanean aritu dira beti. Bergarako udalak bigarren Monzon Ganuza sariarekin aitortu nahi izan die egineko lana. Lehenengo, sorpresa. Ni behintzat esan eman, baina zergatik, kriston sorpresa izan zen guretako, eta baina, zuek egin duzue, hainbeste gauza egin duzue etxe horretan, eta, ondo, oso posik eta oso ondo. Zergatik telefonon etxe hori lan asko indu. Indu tokaudalako, laguna zielako, ez du pentsatzen indugula ezer berezirik, baizik tokatzen baldin bajan zutaztu lagun baldin baza, ez dago besteik. Etxe hori badakizue nola konfinauta egon zen, eta jausten zeon, teilatua jausten zeon, eta orduan Jose Luis alkate zeonian hartu zeben erabaki bat, behintzat teilatua konpontzeko, mantentzeko etxia. Eta aurra konpondu zen, baina etxia oin gelditu da, eta gainera gauza bat oso importantia. Etxe hori gelditu dela herrian dako. Eta horrekin bai borrokatu daula. Hori etxe hori herrisa eta euskeran dako da. Eta ze oroimen dauka, pasatzen nahi zenean beti gogoratzen nire Maria Josefakin. Mari Carmenek harreman estua izan zuen Maria Josefa Ganuzarekin. Bizipen asko zituzten komunean, horrek batu zituen eta hitz asmo gogo eta nahi gabe partekatu zituzten. Maria Josefak lagun eta sustengo izan zuen Mari Carmen. Eta gainera Maria Josefa telesforo egun zenean, etorri zienian eta gero juntzan hilabete egon zan kanpuan, mitinak eta gero eskuta bezala Maria Josefa egon zan gure etxian loiken. Mari Carmenek Bergarako ikastolaren sorreran parte hartu zuen Elkoro senarrarekin batera. Arriskuak onartuz, seme-alabentzat klandestinitatean egiten zen irakaskuntzaren alde eginez. Guk dauku 4 seme-alaba. Orduan ikastolik zeon. Orduan hasi zen movimiento Euskal Herriko ikastola bai, ikastola ez, eta hasi ginen ikastolan ni movimentuaretan ez nintzen egon, baizik. Inigo eta Kristina ikastola jute ziren. Hemen ezion ikastolaik eta jute ziren pisu batera kasino goixan zeon habitazio batzuk, nik uste pupitreipez, nik uste lurrian hasi ziela, ez dakit nola, baina jute ziren ara. Movimentu hori izan zen oso importantia. Utopikoa aurre izan zen. Utopikoa, ikastola nasuntua. Nola hasi zen ikastola hemen.
Aura bai izan zen, movimentu ezekion, prestatuta genden eramateko, prestatuta ez, eta bueno, hola ziginan eta begira, ze gauza utopikoa, hemen andereño batzuk egon ziren oso importantiak, eta nik usteot arek zeukela, are emon biajakoela premisua. Bai, Aiastuik bai Elkorok euskara lehen lerroan jarri dute beti, baita Elai familia enpresan ere. Eskondu ginean, enpresa sortu zen, Elkoro Aiastui. Elai bezala. Eta oin, begira, oin dana euskeraz egiten dabe, enpresa horretan. Den euskeraz. Senarrak enpresan egiten zuen lan Aiastuik ordea etxazpiko dendan, lau seme alabak zeintzaz gain. Gure etxazpixan zeon denda bat nire gurasoena. Nik etortzen nintzen dendala lanera. Eta sekul dago seme alaba. Ordan, imaginau, Jose Luisek ibilbide politiko oparo eta luza izan zuen eta Mari Carmenek ibilbide horri bide eman zion, ondoan eta albotik babestu zuen. Askotan kide gisa lanean aritu zen eta noski espazio pribatua deitzen zaionaren arduraia osoa eraman zuen. Lehenengo Jose Luis izan zen Alkartunaiko. Hemen egon zen Alkartunai, soziedade bat, erokekan zeben lehenengo ambulantzia, inzeben kriston lan Alkartunaien bai. Eta handik irten zen alkatetzara. Bi legislatura inzeben alkatetza lehenengo eta gero bebai berriz. Ni, de todas maneras, esaten dut, ni politika segidu indot, martxa, por ejemplo, Euskal Herria lehenengo kilometruak eta orduan danera jute ginen. Baina herri honetan espetxea eta erbesta pairatu behar izan dutenen eta hauen seniden etengabeko sostengo horietako bat izatea tokatu zaio Mari Carmeni. Senarra bi aldiz sartu zuten preso, herri batasunakoa izateagatik lehendabizi eta gero egin egunkariaren enpresa editorearen administrazio kontseiluko lehendakari izateagatik. Mai nazionaleko asunto horrekin eukitzen bai juntzan kartzelara lehenengo. Gero hanin zeben 2 urte. Gero berri zehonda egineko roluakin. Izan zen oso gogorra eginekoa bebai, porque kartzela oso gogorra, baina epaiketia oso gogorra izan zen. Sufridu ginoan asko bai, egineko roluakin. Gero kartzela, gero lehenengo asuntua alkalakoa bebai, hori ez da ipatzen, baina hori oso gogorra izan zen. Neri deitu zuztan, juntzienean kredenzialak hartzea Madridera deitu zuztan. Bueno, hartu du kredenzialak eta oso posi gaude eta oin goia zafaltzea. Horrek izan ziren azkereko hitzak, berakin telefonos. Eta gero ditzen dozte, que les han tiroteado y no sabemos cuántos hay. Oi, izan aurra, tremendo. Horregatik esaten dut eta hori beha aipatzekoa da, lehenago. Osea, sufrimentu bai egun gaula. Ez da ez, edo neure gorputzan neure erabakia bezalako afitxak ere ikusi ditugu, pandemia garai honetan, polarizazioa, krispazioa, sare sozialetan asko antzeman da, eta kasu agerikoa izan da zientzialarekiko jarrera, eta emakume zientzialariekiko jarrera bereziki, ez, Ana Galarragaren kasuan, eta zuzer horrek zure iritziaren man duzu eta publikoki plazaratu gainera. Bai, nik uste erabilpena egin dutela, ez? Erabil dute, mugimendu feministak erabiltzen duen lelo bat, aldarrikapen bat, beraiek txertoen aurka daukaten postura nolabait justifikatzeko. Nik uste erabilpena ez dela egokia, ez? Bere ganatzen dute, berez mugimendu feministari dagokion lelo bat, aldarrikapen bat, zuk esaten duzun bezala, askatasunaren aldeko zerbait egingo balute bezala, ez? Eta nik uste dut askatasuna ez dela beraiek esate duten hain zuzen ere, ez? Askatasuna da, nire ustetan, onura kolektiborako egiten diren jarduerak. Eta beraiek kontrakoa, beraiek begiratzen dute onura individuala, ez? Eta orduan horrelako aldarrikapenak bereganatzea onura individuala edo askatasun individuala aldarrikatzeko niretzako ez da bat ere egokia. Eta Anarekin gertatu zana aurretiaz dator. Momentu horretan erabili zuten bera erasotzeko, baina nik uste aldez aurretik ja
nola baiteko arazoak zituztena ana bezalako pertsonekin eta beste ikertzaile askorekin, beste ikertzaile asko ezetza eman dietelako ustezko zientzia inguruko eztabaidak egitera, ez? Ezetza mantzaile, azken finean egin izan dituzten eztabaidetan ikusielako erabat bideratuak zeudela, joaten zan zientzialaria ere kaina sartzeko eta inolako eztabaida zientifikoa ez egon horretan, ez? Eta nik ustetan arekin hor zeukatela gordeta eta aitzakia erabili zutela berarekin sartzeko, izan ere berari bidalitako mezuan hala esaten zioten, ez duzue gurekin eztabatu du nahi izan, orduan ez etorri orain ez ere esatera. Zentzu horretan, esan daiteke, sare sozialetan eztabaida eman dela, ez? Zaipatzen duzunen beraiek batzuk sailkatu daitezke negazionista bezala, badira mugimendu batzuk hori bukatzen dutenak eta aldiz eztabaidarik egon ez dela, ez? Argudiatzen dutenak nolabait ezin egona, haserrea, antolakundeak ere aurkeztu dira, bizitza plataforma bezalako antolakundeak. Garbi ez dagoena da, sareetan, ez, askotan anonimotasunetik sortu diren olatu edo esan dezagun jazarpenak ere momentu batzutan, eta kasu honetan Ana Galarragarena izan da. Zientzialariok oroar sentipen hori izan duzuela esan dezakegu? Nik uste baietz, niri pertsonalki ez naute erasotu, baina egia da nik irakurri ditu dela zenbait artikulo, ikusi ditu zenbait adierazpen, askotan anonimoa dienak, hain zuzen ere Twitterren bitartez gertatzen dielako, zeinetan esaten digute, gu bertsio ofizialaren defendatzailea garela, ikertzaileak bertsio ofizialaren defendatzailea garela, eta farmazeutikek ordaintzen gaituztela horrelako adierazpenak egiteko, ez? Eta niretzako hori eraso bada, naiz eta nire pertsona den kontrakoa ez izan, ikertzaileen kontrakoa izanik, ez? Ez dut ulertzen daukaten posizioa, ikertzaileok beti izan dugu pandemiaren inguruan hitz egin dugunean, gu evidentzia zientifikoetan oinarritzen ginela, gure adierazpenak egiterako orduan. Baita ere, evidentzia zientifikoien inguruan gure iritzia eduki dezakegu eta askotan plazaratu izan ditugu, ez? Eta gu beti zuhurtziaz jokatu dugu. Osea, guk esan dugu momentu honetan jartzen ari den neurriak edo hartzen ari diren erabakiak zientifikoak edo antizientifikoa dira, ez? Eta baina eta guztiz ere bete esan dugu. Orain datu hauek ditugu, baina hemendik eta hilabete batzutera, igual beste datu batzu ditugu eta iritzi salatu behar dugu. Nik uste dut bizitza bezalako mugimenduetan eta inguruan dauden negazionisten multzoiek daukatela arazo bat, eta da oso tajanteak direla esaten dutenarekin. Beraiek ez dute zalantzarik. Txertoak txarra dira eta txertoak txarra dira. Punto. Eta ez dut inolako evidentzia zientifika edo argumentu, zientzian oinarritutako argumenturik ematen. Hala da eta punto. Eta hori da nerik eskatzen didana. Norbaitek hain modu tajantean zerbait esaten duenean, zerbait teorian gauz arlo askotan ez ezaguna dana, Ze 2 urte daramatzagu pandemia, baina oraindik ere birusaren inguruko informazio asko ezaguna da, Neri zalantzetan jartzen dit, zenolako helburuak dituzten pertsona horiek, Eta benetan kezkagarria iruditzen zaidala. Askotan ere desinformazioarekin asko jolasten dute, hartzen dute berri bat, desitxuratzen dute, hartzen dute interesatzen zaien informazioa, eta hori WhatsApp taldeetan edo sare sozialetan sartzen dute jendea desinformatzeko. Eta niretzako hori benetan larria dela. Deigarria da zergatik ez den egin baten behintzat kezka edo behar larriago antzeman erantzunari dagokionean sistema publikoa ahultzen ari dela, agerian geratzen ari den garaiotan. Zergatik gertatzen ari da polarizazio hau? Baduzu eritzirik edo behintzat garaiotan ikusitakoarekin ondoriorik ateratzeko moduan ikuste duzu zure? Baitu ez daukat horren erantzuna, Nik uste dut gertatzen dena mota honetako mugimenduekin, negazionisten mugimendua, antitxertoen mugimenduakin, batez ere gure agintariek eduki duten jarrera, haien erantzuna eta haien jarrera ausputu duela. Gertatu izan dena izan da, gure agintarien aldetik hartu diren erabakiak ez direla azaldu behar ziren bezala. Askotan, gainera, hartutako erabakiak antizientifikoak ziren edo zeuden evidentzia zientifikotan oinarriturik. Orduan, jende askok
ez zuen ulertzen zer gertatzen ari zan. Jende askok ez zuen ulertzen zergatik adibidez, esaten diguten orain musukoak aldetik eraman behar dugun, edo zergatik puntu batetik aurrera, txertatuta gaudenak sartu gaitezken taberna batera ala ez. Ez zeudelako evidentzia zientifikoak erabaki horiek benetan argumentatzeko. Eta horrek egin duena da, indartu mugimendu negazionistak. Mugimendu negazionista horiek ikusita ematen ziren mezu kontrajarriak, indarra hartzen joan dira, ez? Hasiera batean gutxi batzu ziren, baina jende asko sentimen berdinak zeukatenak eta ikusten zutenak gure agintariak nora ezean zijoaztela, batu dira mugimendu horretara, ez? Eta horrek bai egin duela polarizazioa. Polarizazioa egin du, segia da negazionismoaren inguruan edo antitxertoen mugimenduan oso radikalak diela. Eta gainera radikala dira eta ez dute eztabaidarako gaitasunik. Beraiek uste dute beraien egia borobia dela. Ez dagoela matizerik beraiek esaten dituzten mezuetan. Eta zu argumentuekin saiatzen zarenean egi borobil hori, beraiek daukaten egi borobil hori deseustatzen edo apurtzen, beraiek itzia dira. Ez dute kapazidaderik besteak esaten ari diona ulertzeko. Egia da ere, mugimendu horretan mota askotako pertsona daudela, eta badaudela pertsonak benetan uste dutenak, COVID pasaportea bezalako neurriekin, beraien askatasuna mugatzen ari dela, ez? Eta horren kontra posizionatu dira, naiz eta txertoen kontrakoa ez izan, edo naiz eta negazionistak ez izan, ez? Orduan hori ere, analizia egiterakoan, ikusi behar dugu ere, beraien artean oso talde heterogeneoa dela, ez? Eta hori ere kontutan izan behar dugu. Ze egia da, ez? Ikuspegi zientifikotik gauzak azaldu eta jakinarazi eta ikertu beharko lirakeen bezalaxe, egia da, ziurtagiri eta derrigorrezkotasun hori plano politikora zuzenan, ez? Dijoan auzia badela, eta Euskal Herrian gainera administrazio festa ere badaukagu, beraz, errealitate oso ezberdinak elkarrekin nahasita bizi izan direla, eta derrigortasunak nolabaiteko ezin egona eragin duela akaso ez bizitza bezalako plataformaren deialdietan, baina kalean galdeketak egiterakoan kazetariok egia da eritzian iztasun handiarekin topo egin dugula, naiz eta gero ez posizionatu publikoki arrastoa utziko du honek? Utziko du, arrakala ikaragarria sortu du pasaportearen aferak, ez? Alde daudenak gutxi dira, nik uste dut oroar, eta kontran gaudenok asko gara, ez? Batzuk kontran daude arrazoi batzuengatik, beste batzuk beste batzuengatik. Ez ni adibidez ez naiz pasaportearen aldekoa, uste dudalako evidentzia zientifikoek esate dutela, ez duelako transmisioa eteteko balio. Beraiek saldu ziguten transmisioa eteteko neurri bat bezala, eta ditugun datuek esatu dute, txertatutakoek eta txertatu gabekoek berdin transmititzen dugu virusa. Beraz, dauka inolako zentzurik mota honetako muga jartzea, tabernetara edo diskoteketara sartzeko, ez? Bizitzan inguruan mugitu den jendea beste arrazoi batzu dituzte. Ez dute begiratzen eraginkortasuna transmisioan, baizik eta beraiek uste dute beraien askatasuna nolabait limitatzen duela, ez? Eta hemen igual zerbait polemikoa esango dut, ez? Eta nik uste dut onura orokorraz ari garenean, jende guztiari ongi etorriko zaion zerbait eta ari garenean, batzutan ere askatasun individuala mugatu daiteke. Onura kolektiboa lortzen baldin bada, eta hori da nire iritzia. Hau da, pasaportea benetan eraginkorra izango balitz transmisioa egiteko, seguruenik ni alde egongo nitzateke. Ez dudalako uste oinarrizko eskubiderik aurratzen duenik. Esan nahi dut, taberna batera pote bat hartzera, ez da oinarrizko eskubide bat. Oinarrizko eskubidea da osasungintza izatea, hezkuntza izatea, segitza izatea, baina pote bat hartzea ez da oinarrizko eskubide bat, ez? Orduan batzutan neurriak, nahiz eta askatasuna individuala pixka limitatu, onura kolektiboa ekarri behar baduten ikuste dut onak diela, ez? Eta orduan, hor, azkenean pasaportearen kontra biltzen garenok, oso ikuspuntu ezberdinetatik biltzen gara, ez? Batzu gauza batzuengatik eta beste batzu beste gauza batzuengatik. Baina egia da, hor eztabaida asko polarizatu dela, batez ere sare sozialetan kristolako eztabaida gondala, eta sortu den arrakala jendartearen artean, hemendik eta denbora labur edo ertainera konpontzea, kostatuko zaigula, ez? Bai, egia da gainera, akaso ostalaritzarekin lotu den auzi bat izan dela behin eta berriz,
baina akaso ez da behar bezain beste aintzat hartu, ez? Kirol jarduera, kultur jarduera asko, ez? Asko lotu izan delako aisiarekin eta adintarte batekin. Egia da adintarte konkretu batzui dagokienean gizonezkoak direla, ez? Ostalaritzaren konsumitzaile nagusiak, baina agian gehiago dira adintarte batean emakumeak esaterako, ez? Bestelako kultur jarduera kontsumitu izan dituztenak. Hor, uste duzu ez dela gehiegi zentratu auzi hau ostalaritzaren goraberekin eta akaso kultur osasuna, kirol jarduerekin lotutako osasuna, zalantzan jarri dela, ez dakit hori nola ikusten duzu? Bai, nik adibidez, kasu horretan oso kritikoa izan naiz, pasaportea esarri izan ere, nahi baldin bazen nahi igerilekura joan, edo kirolagin polikerologi batean ere, o baita ere antzoki batera joatea ere esarri izan dalako, ez? Ni beti izan dut, pasaportea ez da eraginkorra transmisioak egiteko. Nahi baldin badugu jarduera guzti hauek, kultur jarduerak, kirol jarduerak eta modu osasungarrian egin, hau da, barruan gaudenon infekziorako arriskua txikituz, egin behar dana aireztapena bermatu. Gero eta ebidentzia gehiago ditugu esaten digutenak leku itzietan transmisioa handiagoa dela, batez ere gaizki aireztatutako lekuetan, eta orduan hori pasaporteak ez du konponduko, baina bestelako neurri batzuk bai konponduko dutela hori. Eta zeintzu dira neurri horiek, aire kalitatea bermatuko dituzten estrategiak. Aurrekoan entzuten nion Ana Galarraga berari, esaten zuen, badaude zientzialari batzuk esaten ari diguten aire kalitatearen irautza egin behar dela. Zer esan nahi du horrek, orain dela urte asko, ur kalitatearen iraultza eman zan, ura edaten zan zikina zegona eta zenbait gaixotasun garatzen genituen. Momentu batetik aurrera ikusi zan ura garbiak izan behar zituztela eta ura garbetzeko estrategia diseinatu gintzeren eta horrei esker gaur egun daukagu edangarria dan ura, ez? Bairearekin berdina gertatu behar du. Momentu honetan badakigu COVID-19 bezalako gaixotasunak ekidin ditzazkegula nola aire kalitatea bermatuz. Orduan, aireztapen sistema mekanikoak esarri behar dira leku publiko guztietan aire kalitate hori bermatzeko, eskolak, antzokiak, lantegiak. Eta modu horretan ez dugu bakarrik COVID-19aren transmisioak egituko, arnaz aparatuarekin dauden, erlazionatua dauden beste gaixotasun asko ekidin ahalko ditugu. Eta hemendik eta urte batzutara, beste pandemia bat eukitzen badugu, beste arnaz virus batekin, prestatuak egongo gara, hain zuzen ere, virus horreri aurre egiteko, ez? Nik uste dut hor dagoela gakoa eta nik uste dut momentu honetan osasun administrazioak horretan jarri beharko luketela indarra. Aipatzen duzun horretatik tiraka, gaur hemen esate baterako badugu, ez? Aireztapen sistema horri esker musuk hori gabe egin genezake elkarrezketa hau, aipatu duzu, ez? Neurri horrek ze abantailak har ditzaken, zergatik ez da indarrean jarri, aipatu dituzu, lantokiak, azpiegitura ezberdinak, garraio publikoa. Zergatik denbora bat pasa da, zergatik ez dau abian jarri sikiera, ez? Beitu, pandemia hasi zanean, oraindik ez genekoan argi virusaren transmisioa nolakoa esan, ez? Ordu momentu hortan, esan dezagun aitzakia geneukala mota honetako neurriak ez jartzeko. Baina 2 urte eta gero, dakigunean virusaren transmisioa aresolen bitartekoa dela, eta leku gaizkiari estatuetan transmisiorako probabilitate handia dagoela, nik ez dut ulertzen nolatan, oraindik ere, ez diren horren aldeko neurria jarri. Zergatia, ez dakit, nik suposatzen dut, azken finean hor, aurrekontu bat egon behar duela, ez? Azkenean, eraikin baten aireztapen oso aldatzea edo aireztapen berri bat jartzea dirua kostatzen duelako, ez? Eta momentu honetan, suposatu nahi dut, gure agintarien prioridadea edo lehentasuna, ez dela momentu honetan hortan dirua gastatzea beste leku batzuetara bideratzen dituztelako. Horra, momentu honetan ditugun evidentzien arabera, nik uste dut izan beharko litzateke lehenengo lehentasuna. Aireztapena bermatzea leku itxietan. Zergatik ez egiten ez den, ez daukat erantzuna, baina seguruenik izango da, hain zuzen ere inbertsioa handia behar duelako, ez? Gestio politikoarekin zerikusia duelako azken batean. Zentzu horretan, euskal komunitate zientifikoa garaiotan errez identifikatu beharko genukeena, ez, herritarrok. Iruditzen zaizu behar bezala gorpuztuta akaso bai, baina ez dela irudikatu aintzat hartu ote da?
Bueno, ni daukat inpresioa euskal zientzialariok jendarteak orain ezagutzen gaitula. Ez, gauza batengatik edo bestengatik, komunikabideetan agertu gara eta dibugaltzeko esfortzua egin dugu, ez? Uste genuelako benetan, agintariek egiten entzuten lana guk egin behar genuela, ez? Jendearen pixkat jendearen pertzepzioa pandemiari dagokionan eta hartzen ari ziren neurrien inguruan informatua izan behar zuelako, ez? Azken finean, guk erabaki bat edo beste hartzeko informatuak egon behar gara, ez? Orduan, nik uste dut horretan protagonismoa hartu dugula zientzialariak eta jendartearen aldetik nabaritzen dugu eskertzen digutela izan ere, ez? Baina egia da, pandemiaren kudeaketan ikertzaileon lana ez dela eskatu, esan nahi dut. Hemen herri honetan dauzkagu potentziala handia daukaten ikertzaileak, epidemiologoak, medikuak, zientzia sozialetan adituak. Pandemiaren ertz ezberdinetan gomendioak eman altzituztenak, ez? Eta egia da, gure agintarien aldetik ez dela zientzialarien komisio bat sortu. Pandemiaren kudeaketa une oro, politikarien esku egon da, eta politikari horiek aholkatzen dituzten aholkularien esku. Eta hain zuzen ere, horregatik, pandemian zehar hartu diren zenbait neurri antizientifikoak izan dira. Ez zirelako zientzian oinarritzen, baizik eta neurri politikoetan hartzen zirelako, ez? Edo interes politikoen arabera hartzen zirelako. Orduan, alde horretatik guk bai pentsatzen dugu, eta hori gure artean askotan hitz egin dugu, ez dela aintzat hartu gure iritzia, ez dela aintzat hartu gu eduki dezakegun esperientzia, ez? Oso lagungarria izan ziteken hain zuzen ere pandemiari aurre egiteko. Eta iruditzen zaizu, aurrera begira, aintzat hartuko dela, ez du itxurarik, ez da? Ez du itxurarik, ez du itxurarik jarraitu dute berdinean, eta agian oker nago, eta hemendik hilabete batzuetara, sortzen dute batzorde bat, zientifikoz osatuta, zientzialariez osatuta, etorri daitezkeen erronkei, ez, beste pandemiei aurre egiteko. Baina momentu honetan ez dauka itxura horrelako ezer egingo dutenik. Deigarria delako, sistema publikoak edo gobernantzan ardura duten postuetan aintzat hartu etzaituztela, baina eraberean herritarrei nolabaiteko azalpena eman beharrean aritu zaretela, zeuen burua horretara ere ikusi duzuela, eta gainera bukatu duzuela izaten nolabaiteko frontis bat, egiten ari zen gestioa kasi defendatzen ariko bazinate bezalaxe. Bueno, kasu batzuetan bai egia da, kudeaketa defendatu dugula, ez? Txertoen kasuan, zientzialari gehienok ikusita zeuden datuak txertoen alde agertu garelako, ez? Baina nik uste dut ere oso kritikoak izan garela kudeaketarekin, hain zuzen ere esaten dudanagatik, ez? Hartu diren erabaki asko ez zeudelako evidentzia zientifikotan oinarrituta. Daukagu COVID pasaportearen adibidea, baina daukagu musukoen adibidea, eta daukagu beste hainbat adibide. Eta gainera niretzako larriena da, gainera erabakiak hartzerako orduan ez direla behar bezala salpenak eman. Ez da gardentasunekin jokatu, bai? Saltzen ari ziguten, batez ere azkenengo olatuan, transmisioa eteteko neurriak hartzen ari zirela, aforoa jeitzi, tabernak eta jatetxeak ordu batetan itxi, eta abar, baina realitatea egiten ari zirena, zan transmisio deskontrolatu bat sustatu. Benetan, ez direlako hartu, lehen aipatzen ditugun neurri eraginkorrak hartu. Orduan, ez da bakarrik gu kritikatu dugula nola kudeatu den, baina oso kritikoa gara ere egindan komunikazioarekin. Uste dut jendartea ez dela informatu behartzan bezala, ez? Eta guk hartu behar izan dugula paper hori, informatzaileen papera. Batzutan bai, egiten zan kudeaketaren aldekoak, zenbait kasutan gutxitan esango nukenik, eta gehienetan oso kritikoak izan gara egindan kudeaketarekin, uste genuelako ez zelako zientzian oinarritzen.
kritikotasun horretan, lehen aipatzen izuna zen gehien bat, nahiz eta ez izan oro defendatzaile zenbaitzuk horretan jarri zaituztetelako. Kritikak horregatik jaso dituzuela eta kasi frontis bezala bilakatu zaretela ez, zientziaren eta ikerkuntzaren da divulgazioaren posizioan aintzat hartu beharrean, gestioarekin zuzenean lotuz, hain zuzen ere, gertatzen ari etzen unean. Hala ere galdetu nahi nizuke, gestioaz ari gada, hemen Jaurlaritzaren gestioa izan da gehien bat, nahiz eta udalek ere zerikusia izan duten, Nafarroako Foru Gobernua, Ipar Euskal Herrian bestelako administrazio antolaketa, Madrildik zetorren kudeaketa, komisio interterritorialak, badago nonbait eredurik gauzak modu esan dezagun hobe batean edo behintzat eredu izan daitekenik badago herrialderen bat nonbaiten ondo egin dute? Badaude herrialdeak ondo egin dutenak, ez? Badaude herrialdeak ondo egin dutena batez ere Asialdean, ez? Egia da Asialdean ere zenbait kasutan, igual askatasuna gehiegi mugatu izan dutela pandemiaren kontrola izateko, ez? Baina estatu Espainiarrean bertan baditugu adibideak, Asturias daukagu, Kantabria daukagu, zeinetan badauden batzordea zientifikoez osatuak, eta izan ere, Euskal Herrian pasaportea sartzen zen bitartean, Asturias bezalako herrialdetan aireztapena sustatzen zuten eta laguntzak ematen zituzten aireztapena sustatzeko, ez? Orduan, kudeaketaren adibide honak egon badaude. Zergatik ez ditugu bereganatu, hori izango litzateke galdera, ez? Ikusita beste herrialde batzuetan bazeudela zenbait neurri funtzionatzen zutenak, zergatik ez ditugu guk horiek ezarri gure herrian, ez? Eta ez daukat horren erantzunare, ez? Nik uste dut bide berdinetik dijoala, ez? Azkenean hor kudeaketa egin dutenak, oreka bat bilatu behar izan dute, ez? Virusaren transmisioa edo pandemiaren kontrola, ekonomia gehiegi kaltetu gabe, eta beraien burua, beraien partidu politikoa, ere gehiegi kaltetu gabe. Eta oreka hori mantentzea oso zaila da, eta nik uste dut hortik datorrela arazoa. Bizipen hauek, egin batean, lehen aldian geratzen joango dira, aipatu dituzu, aurrera begira, behintzat neurriak aplikatuko badira, COVID-aren garapenari eta aurrerago etor daiteken bestelako gaitzei aurre egiteko hobekiago prestatuta egongo gara. Zurrekin konfiantzaz adierazten duzu hori, nabarmentzen duzu hori? Ditugun datu guztiekin ez bagaudegaz gehiago beto prestatuta ez dakit zer esan. Esan nahi dut, datu pila bat daude, ikaragarrizko iraultza eman da ikerketa lanetan, ikerkuntzan egin diren aurrerapenetan, datuak hor daude. Baina datu horiek analizatu eta datu horien arabera diseinatu behar dira estrategiak, ez? Orduan, prestatuago gaude? Bai, hortaz aprobetsatuko gara? Ez dakit, ikusi beharko dugu zer gertatzen den, ez? Argi dago orain dakigula, orain 2 urte baino askoz gehiago, prestatuago gaude ere gaixotasun berari aurre egiteko, txertoak, medikamentu berriak, virusaren transmisioaren kontrolerako neurriak zeintzu diren badakigu, etorkizunean etorriko diren pandemiei begira ere, nik uste dut ditugun datuak erabilgarriak izan daitezkela, baina horretarako esan daiteke bolundadea behar dela, ez? Osea, datuak hartu, analizatu, eta horren arabera estrategia diseinatzeko nahi izan behar duzu. Orduan hori da falta dana jakitea, ez? Benetanea gure agintariek lan hori egiteko prest ote dauden ala ez. Ze beharko luke euskal komunitate zientifikoak ez egoteko agintean dagoenaren mende? Ze bestela gertatutakoa berriz gerta daiteke. Loranzko batean, bestean, badago modurik. Ze premia izan ditzake zentzu horretan komunitate zientifikoak? Bueno, nik uste dut balorean jarri behar dutela herri honetan dagoen komunitate zientifikoa, ez? Eta komunitate zientifikoa hitz egiten dugunean oso zabala da, lehen aipatu dudan bezala, ditugu ikertzaileak ikerkuntza zentruetan, unibertsitatean, biomedikuntzan adituak, epidemiologian adituak, gizarte zientzietan adituak, ekonomian adituak. Horiek elkartu, komisio bat egin, eta saiatu plan bat diseinatzen etorri daitezkeen pandemia aurre egiteko, eta bukatu ez dan pandemia oneri aurre egiteko ere, ez? Hor behar dena da, hori, nolabait,
nahia behar da, ez? Eta gu gure aldetik prest gaude laguntzeko. Gu prest gaude laguntzeko, gure pandemian zehar eduki dugun jarrera izan ere laguntzekoa izan da. Une oro, datuak analizatzen, jendea informatzen, eta aukera eduki dugunean ere estrategia diseinatu egin ditugu, ez? Gogorazi nahi dut, orain dela hilabete batzuk, ikertzaile talde bat bildu egin zala, COVID-19aren liburu zuria diseinatzeko. Eta COVID-19aren liburu zurian aztertzen zen egoera, eta egoerari ezberdinetatik aurre egiteko zenbait estrategia diseinatzen ziren edo azaltzen ziren, ez? Eta hor kriston esfortzua egon zen, esaten duan bezala, ikertzaile mota ezberdina zeuden. Ezin dugu ahaztu, hau ez dela pandemia bat, endemia bat dela, osasunean kristolako eragina eduki duena, baina beste zenbait arloetan ere kristolako eragina izan duena. Ekonomikoan, osasun emozionalean, hezkuntzan, euskararen erabilpenean, adibidez hain euskaldunak ez diren herrietan, umeak denbora asko egon direlako eskolara joan gabe eta euskararekiko daukaten atxikimendua nolabait galdu egin dutelako, ez? Eta liburu horretan hori dana begiratzen zen. Hori da oinarri primerakoa, hain zuzen ere, aurrerantzean gobernuek egin dezaketen estrategiak diseinatzeko. Eta hori da guk egin dugun ekarpena, eta prest gaude, hemendik eta hurrengo hilabetetan ere, erlazio hori mantentzeko eta horretan lanean aritzeko, ez? Baina, ikusi beharko dugu, beraiek ere, intentzio berdina dakatena, ez? Hori galdetu nahi nizun, ze batzorde batek erantzun dakioke egoera zehatz bati, behar bati, baina akaso prebentzioari eta ahaztu gabe klima krisia tartean dagoela, airearen kalitatea badela auzi kritiko bat, akaso bestelako iraunkortasun bat izan beharko luke komunitate zientifikoak gure bizikalitateari egin beharko lukeen jarraipena galdera zabalean dijoa. Nik uste dut baietz, komunitate zientifikoak asko dauka emateko. Azkenean komunitate zientifikoak dauka jakintza, erronkei eta arazoei barkatu aurre egiteko. Orduan, beharrezkoa da iraunkortasun bat. Lehena izaten nuen, hitz egiten dugu, etorriko da beste pandemia bat. Seguruenik etorriko da beste pandemia bat, izan ere ekologian adituek esaten digute ekosistemak izorratzen ari ditugunez, mota honetako zoonoziak, hau da, birusa animalietatik pertsonetara pasatzea, gehiagotan gertatuko direla. 5-10 urtetik behin horrelako pandemia bat bizi dezakegula, ez? Hori jakinda, ekologian adituek esan digutelako, ez? Guazen neurriak hartzera, etorriko diren pandemia horiei eta beste zenbait erronkei aurre egiteko, ez? Eta zentzu horretan ikuste dut, batzorde iraunkorrak existitzea, ideien elkartrukea ziurtatuko dituztenak, ez? Eta lan koordinatua ziurtatuko dituztenak ezinbesteko garrantzia dakatela, benetan, aurregin nahi badiegu, etorkizunean eukiko ditugu erronka guztiei, osasun erronkei, erronka ekonomikoei, eta bar, ez? Nola ikusten duzu horrekin lotuta, etxalden auzia bolo-bolo dabil, aipatu duzu, ez? Azken batean animalietatik erator daitezken gaitzak edo behintzat aurrera begira oso aintzat hartzeko auziak izango direla, berriz ere joko politikoa tartean sartu da bete bertean, baina zientziaren ikuspuntutik nola ikusten duzu auzi hau? Benetan mehatxu bat izan daiteke, ahaztu gabe Euskal Herrian badugula aintzat hartzeko makroesplotaziorik eta gainera hirigune handietatik oso gertu, ez? Iruñaren kasuan esate baterako edo? Ni ez naiz horretan aditua, ez? Baina zorionez zerbait irakurri izan dut, ez? Eta realitatea da makroetxalde hauek kristolako eragina daukatela aldaketa klimatikoan, ez? Eta ingurunea daukaten ingurunea kutsatzeko gaitasun handia dakatela, ez? Zein da arazoa? Hori sustatu dela. Hori sustatu egin da politiken bitartez, ez? Eta azken finean, behar dugun haragi kontsumoari aurre egiteko. Eta nik entzun ditut baserritarrak esaten zutenak. Gaur egun nahi badugu haragia ekoiztu modu jasangarrian, lehenengo gauza egin behar dena da haragiaren kontsumoa limitatu. Hau da, gu geuk ere nolabait ardura bat daukagu, ez? Nahi baldin badugu haragiaren ekoizpena jasangarria izan, gu geuk ere gure jarrera aldatu beharko genuke. Orduan, arazoa ez da zenolako esplotazioa sortzen diren, baizik eta zenolako kontsumoa daukagun
eta zenolako esplatazioak behar ditugun kontsumo horreri aurre egiteko. Orduan, seguruenik, konponbidea etorriko da guk ere gure kontsumo jarrerak aldatuz. Bai, hori izango litzateke gakoa, zuzen ere. Zentzu horretan ikusten da beharrak hainbat ditugula, erronkak ez direla nola nahikoak, datozen belaunaldientzako, ez? Bizi kalitatea bakarrik ez, biabilidade kontuak ere tartan daudelako, ez da? Bizi aukerak jokoan izango direlako laster, badirudi urrunean egon daitezkeen gauziak direla, baina oso gertu daude. Iruditzen zaizu, behar bezala sustatzen dela zientziaren parte izatea, zientzia konsumitzea, divulgazioa, medikuntza ere tartean sartuta noski, mediku gehiago behar ditugu, etorkizunari begira, belaunaldi berriei eskaintzen zaizki behar bezalako aukerak motibatzen ditugu, datozen belaunaldiak ikerlari izatera, mediku, nola ikusten duzu kontua? Bueno, zorionez nik uste divulgazioan arloan asko betu dugula. Asko betu dugu, orain dela nik zedakit 10 urte, ikustea programak telebistan zientziari buruz hitz egiten zutenak, edo ikustea orain berehala orain otsailaren 11 banago oker emakume eta neska zientzialarien eguna da, eta ikusten du emakume zientzialari asko leku batetik bestera dijoaztela hain zuzen ere, neskei eta emakumei esanez, zientzialari izan ezkero hor aukera daukazu, orduan ikustot arde horretatik asko betu dugula. Baina nik ustot askoz gehiago betu behar dugula, ez? Benera nahi badugu gazteenengan zientziarako grina hori piztu, askoz informazio gehiago helarazi behar diegu, ez? Karrera horien edo ibilbide horien konplexotasuna azalduz, baina baita ere esan ez zenolako onurak ekartzen dituen mota honetako karrera bat egitea, ez? Azken finean, mota ezberdinetako lanak egiten dituzulako, eta zuk egiten duzuneko lana gero jendartearen onura erakarri dezakeelako, ez? Orduan, nik uste hobetu dugula, baina oraindik ere lan asko dagoela egiteko alde horretatik. Eta kaso baldintzak ere duinagoak eskaini, ezta? Ze badirudi zientzialari izatea dela ibilbide luzeko, kostosoa dena, ekonomikoki oso estu ibiltzekoa, eta medikuntzan ere antzerako gauzak erantzuten dira. Badirudi sektore pribatua dela, ez? Baldintzak eskaintzen dituena, ez baldin bada atzerrira, baita ere bestelako sektore pribatuetan aritzeko. Badago, IES hori bertako kapital, zientzialaren kapitala galtzen ari gara, hori egia da? Ari gara, bai. Azken finean ikerkuntzari behiratzen den aurrekontua ez da nahikoa, ez? Ditugun erronka guztia aurre egiteko. Ikertzaile gazteenen lan baldintzak oso prekarioa dira, ez? Beste arlo askotan ikusten dugun bezala, ez? Eta askotan ikasle asko erabakitzen dutenak karrera zientifiko bat izatea erdibidean geratzen dira, ez? Baldintzak ez direlako onak, presio handiak dituztelako, eta baita ere ikusten dutelako behin karreraren bukaerara iritsita, o beraien formakuntzaren bukaerara iritsita, gero ez dagoela ezer, ez? Esan bezala, atzerrira joan behar dutela, hemen ez daudelako lanpostu nahikoa sortzen diren ikertzaile guztiei lanpostu bat emateko, ez? Orduan argi dago, gobernuek esfortzu bat egin behar dutela ikerkuntzan diru gehiago sartzeko, batez ere, eta hori ere pandemia zehar ikusi delako, oinarrizko ikerkuntzan inbertitzen duzuna, gero jendartearen onura bilakatuko da, ez? Diru publiko pila bat bideratu zen, adibidez, txertoak egiteko. Egia da, farmazeutikek kristolako dirutza egiten ari diena, ez? Baina realitatea da, diru publiko horrekin garatu diren txertoak gaur egun bizitza salbatzen ari dituztela, ez? Eta hori realitatea bada. Orduan, azken finean, ikerkuntzan eta zientzian inbertitzea, etorkizun hobe bat izateko aukera ematen du. Eta nik uste dut bide horretan gobernuek esfortzu handiagoa egin beharko luketela. Txerto hori Euskal Herrian garatu, produzitzeko aukerarik izan da inoiz? Ez da egon, ez da egon. Esan daiteke, zentzu horretan ez garela buru jabeak. Baditugu ikerkuntza zentru oso onak, eta pandemiari aurre egiteko zenbait
asmak izungoazen esatera sortu izan diela, adibidez antigorputzen neurketarako kitak, gauza oso txikia gero egia esan da, igual erabilgarritasun handia auki ez dutenak, ez? Ez garakua, argi eta garbi, eta bide horretan ere bide asko daukagu egiteko, ez? Imaginatu ze izango zen pandemia hau, Euskal Herrian gai izan bagina, gure txerto propioa izateko, gure txerto propioa garatzeko. Nahiko dirua inbertituko balitz, zuzen ere motorretako ikerkuntza egiteko, ikerkuntza zentru onak izateko, ikertzaile onak izateko lan baldintza honekin, gure txerto propioa eukiko genuke, ez genuke arazorik izango behar duen guztiei emateko, ze gogoratzen dezuta hasieran arazoak egon zirela, txerto gutxi izten zirela, ez dakizerta, ez dakizen bat, ez? Orduan, bide horretatik pausuak eman behar ditugu, ez? Burujabeak izateko, beste arlo guztietan bezala, arlo zientifikoan nahiko aurrerapen egin ahal izateko, baina guk hemen bertan ditugun baliabideak erabilita, ez? Edo baliabide gehiago jarrita, hain zuzen ere hori egin ahal izateko. Aipatu duzukua, blokeo ekonomikoa dute, muturreko baldintzetan eta hala eta guztiz ere mundu mailan medikuak ere misioetan bidaltzeko gaitasuna garatu dute. Esan genezake ez dela baliabide falta, borondatea baizik, ez? Euskal Herrian ez edukitzeko halako burujabetza, bai egoerei aurre egiteko, larrialdei aurre egiteko eta ikertzeko. Bai, azken finean, baliabideak beste zerbaitetan jartzen dielako eta beste esfortzua beste zerbaitetara bideratzen delako. Nik uste dut Kubaren kasua ikaragarria dela, zuk esan bezala medikuak formatzen dituzte pila bat eta kanpora bidaltzen dute behar dituzten herrialdetan, baina txertoarekin egin dutena izan da ikaragarria. Beraiek dituzten baliabideak erabilita, giza baliabideak eta baita ere baliabide teknikoak gai izan dira txerto bat garatzeko, txerto bat ez, gezurra, 5 txerto garatzeko, bai? Eta momentu honetan populazioaren gehiengoa txertatuta dago 3 dosiekin, bere garatutako txertoaren 3 dosiekin. Eta are gehiago esango dut, orain hasi gara hemen hitz egiten umeen txertaketaz, ez? Hemen ari gara txertatzen 5 urtetik baino nagusiagoa diren umeak, Kuban 2 urtetik aurrera ja txertoa jasotzen ari dira. Horretan ere, gainera, pioneroak izan dira. Ze 2 urtetik gorako umeak bakarrik Kuban txertatzen ari dira. Beraiek txerto pediatrikoa garatzeko gaitasuna izan dutelako. Orduan, egia esan da, beraiek egindakoa ikaragarria iruditzen zait, eta nik uste dut hori izan behar duela gure helburua. Ez Kuba bezalako herrialde bat hain txikia izanik, daukan blokeoa izanik, egiten dutena egiteko gai izan beharko genuke hemen Euskal Herrian ere ez. Hori izan behar du gure helburu estrategikoa esango nuke. Edo nola ere, bertan ia da, pedagogikoki gizartean ere oso sustraituta den balio batzuen baitan, ez? Formatzen direla eta horretan garapen eman bakoitzak bere lanbidean, bere ikerketa lerroan, baina azken batean ez nolabaiteko proiektu batekin konpromisoa izan da. Euskal Herrira etorrita, zientzialarien beharra badugu, emakume zientzialarien beharra badugu, zer mezu luzatuko zenioke, oraindik ere ikasketa prozesuan, erabakiak hartzeko atarian dagoenari, edota bere burua ere akademikoki berziklatu nahi duenari, profesionalki akaso bide berriak urratu nahi dituenari, zientziaren esparrutik, ikerketatik, zer mezu laraziko zenuke. Eta bereziki, emakume ize badirudi, emakumeok egia da, industrian oroar bagabiltzala pixkanaka geure tokia egiten, baina oraindik asko dago egiteko, eta zientziaren kontrako baldintza hauek are gehiago gutxitu dezakete. Ze mezu izango zen zurea? Egia da, ez dela erreza, karrera zientifiko bat izatea ez da erreza, gero eta errezagoa egiten ari zaigu, gure aurretik egon diren emakume zientzialariak bide egin digutelako, eta orain gauden emakume zientzialariak ere bide egiten saiatzen garelako. Beti zientzia gizonen esparrua izan du da, izan ere emakume zientzialarien lana inbizibilizatu egin dalako. Eta, gu geuk eskolak ematen ditugunean, askota badaude zenbait aurkikuntza, gizonena dela esan dela,
emakume bat egonda atzean, ez? Asmakizun horren atzean, ez? Eta saiatzen ari gara horreri buelta ematen, ez? Emakume guzti horiek historian zehar lan horiek egin dituztenak bizibilizatzen, ez? Nik uste dut oso garrantzitsua dela emakume gazteentzako erreferenteak izatea. Erreferenteak historian zehar, baina baita ere gaur egun erreferenteak izatea emakume ikertzaileak eta etorkizuneko erreferenteak sortzen joatea poliki-poliki, ez? Ez da erreza, oraindik ere muga askorekin aurkitzen gara, ez? Eta zientzian beste arlo askotan bezala, bi pertsona daudenean emakume gizona kurrikulum berdinarekin, gizona hartzeko joera egoten da, emakumeari lotutak egon daitezkeen zenbait arazo, agotxoen artean, kontratatu behar zaitun pertsonaren ikuspuntutik arazoak egon daitezkelako, ez? Emakumeak azkenean, umeak uki ditzazkegulako, eta abar, ez? Eta hori errealidade bada, eta ni neuk bizi izan ditut horrelako egoerak, ez? Joatea ekarrizketa batera, postdoc bat egitera atzerrian, eta galdetzea, baina mutil laguna daukazu, baina semeak eukin nahi dituzu, zehasola du horrek, ez? Zer ikusia dauka horrek, nire karrera profesionalarekin, ez? Baina horiek oraindik ere ikusten ditugu, industrian, ikusten ditugu zientzian, eta ikusten dugu oroar beste arlo askotan, ez? Orduan, errealitatea da, zaila dela, karrera zientifiko bat izatea, askotan sufritu egin behar da, ez bakarrik gizonezkoek, esan dezagun, oraindik ere hegemonia daukatelako arlo horretan, baina baita ere lehen aipatu dugun izan bezala, lan baldintzak askotan onak ez dielako, ez? Eta iristeko egonkortasun batera asko sufritu egin behar delako, ez? Baina nik animatuko nituzke emakumeak nahi dutenak karrera zientifikoa egin, izan ere egitera, bai? Nik uste badala garaia emakumeak ahuldundu eta nahi duguna egiteko gai izatea, ez? Orduan, nik animatzen dituzte egitera, ze azken finean karrera zientifikoa dauka gauza bat oso ona dela, ez? Kontutan izanik arazo guzti horiek atzean utzita, karrera zientifikoan beti gauza ezberdinak egite dituzu. Denbora guztia biziklatzen ari zara, zure jakintza biziklatu behar duzu, eta hori oso aberazgarria da, ez? Eta nik uste dut pena merezi duela. Sare sozialak izan dira, garai bereziotan inoiz baina presentzia gehiago akaso izan dutenak, hor emakume zientzialari batzuk gehiago ezagutu zaituztegu, Ana Galarraga bera aipatu duzu lehen, baina bukatzeko Euskal Emakume Zientzialariak nortzuk zarete, ze ziur naiz, elkarrizketa hau entzunda ere, asko izango direla, ez? Badakigu kirolari ezagunak gizonezkoa gehien bat nortzuk diren, emakume kirolari batzuk gero eta, ezagutzen ditugu batzuk, baina emakume zientzialariak Euskal Herrian erreferentzia batzuk, eredu izan dituzunak, aipatuneko zenituzkenak badituzu? Baditut batzuk, ez? Baina badakizu gertatzen da, nahiago dut izenak ez izatea, segero gertatuko zaidan izango da beste batzuk astuko ditudala, eta orduan gaizki geratuko naizela, ez? Baina emakume zientzialariak Euskal Herrian daude asko, eta ona gainera. Eta arlo guztietan esaten duan bezala, nik ezagutzen ditut igual biomedikuntzarekin erlazionatua daudena batez ere, ez? Baina gizarte ikerketetan ere oso ikertzaile onak ditugu emakumeak direnak, ingenieritzan ere adituak ditugun emakume osona ditugu, orduan hor potentziala egon badago. Ez ditut esenak esango, esan bezala gero batzuk astuko ditudalako, baina nik uste dut gainera gero eta ikusgarriak egiten ari garela. Pandemia honek hain zuzen ere mandigulako aukera hori, zerbait ona eduki behar zuen, emakume zientzialariak lehenengo lerrora pasatzeko, eta baita ere pandemia honetan zehar gertatu dena komentatu ahal izateko, eta nik uste hori oso positiboki baloratu egin behar dela.